Askatasunaren ibilaldia nekez ahaz daiteke. 1967ko uda bihotzean gordeko dut luzaroan. Abuztuaren amaieran, arazuriko larretan, etxerako bidean. Aupa gizona jaiki mutil, atzare maztetan ez datil, borrokarako nehi eginaz, irrintzi bat dabil. Euskal Herria dia duzai, presoak eta hilak ere bai. Penintxulako eta Europako, eta munduko beste nazio guztiak agurtuko ditugu martxan. Geure abertzaletasuna ez baita mugatua, mundu osoari zabaltua baizik. Egunez, oinak lurrean ibiliko ditugu, gauez, begiak izarretan. Gernikako sugarrek argituko digute bidea, eta sekulan nekaturik aurkitzen bagara, Burgoseko auziaren handitasunak indarra emango digu. Geure arteko satikeri, txipikeri eta mutxurdinkeri nazkagarriok bide bazterrean utziko ditugu. Hala, arinago ibiliko gara. 1967ko udan, Monzón Olasoneko telesforo. Euskal Herria orain dela 20 urte. Ametxetan zegoen herria. 40 urte luze eta ilunetatik irten berriak eta argia ikusi nahian iratzartzen ari zen herria. 1967. Ikurrina legeztatu zuten. Preso politikoen indultoak eskuratu eta diktaduran exiliatu zirenak etxera itzuli ziren. Komunikabide berriak sortu ziren, deia ekainean eta irailean egin izango dira sasoi berrien lekukoak. Energia nuklearraren aurkako jarrera indartu zen, eta 1967ko udan, askatasunaren ibilaldiak herri mugimendu itxaropentsu bat erakutsi zuen 7 herrialdeetako bideetan. Sekulako optimismoa utopikoa zegoen, esan nahi baita, jendea ikusten zuen sistema bat bukatzen ari zela, sistema bat erortzen ari zela, eta orduan berri bat irekitzen ari zela. Eta berri hortan, espektatiba guztiak lan egin zutenen aldeko aziran. Franco hildakoan, Euskal Nazioa eratzea ahalbideratzen zuen egoera politiko berri bat lortzeko espektatiba ugari eratu ziren. 1967ko ekainerako Espainiako gobernuak 40 urte ondorengo lehenengo hauteskundeak antolatu zituen. Transizioa martxan zegoen. Euskal Herrian ordea, giza mugimendu indartsu askok, erreforma ez zuten onartu eta benetako haustura aldarrikatu zuten. Honela, indar abertzaleek gutxienezko baldintzen agiri bat plazaratu zuten. Amnistia osoa, alderdi politiko guztien legalizazioa eta Hego Euskal Herriko 4 herrialdeetarako autonomia estatutua eskatuz. Agiri honen alde, eta militarra, eta politiko militarra, PNV, EIA, alderdi karlista besteak beste azaldu ziren. Azkenean, PNV-ek eta EIA-k hauteskundeetan parte hartzea erabaki zuten. Ekainaren 15ean, 17 euskal preso politikok kartzeletan jarraitzen zuten. Independentziaren aldeko alderdiak legez kanpo zeuden, eta historiak erakutsi duen bezala, hegoalde osorako estatutua irudikeria baino etzen izan. Sin embargo, aquí, en Euskal Herria, había unos núcleos ya fuertes, decididos, quizá todavía pequeños, luego se ha ido aclarando qué fuerza tenía aquella posición, y tenía bastante, puesto que ahora todavía la tiene.
de una posición de fidelidad a ese postulado de la ruptura. Sin ruptura democrática no empezaba un proceso propiamente democrático en el cual se pudiera confiar. Ametsak amets, Euskal Egoera politikoa etzen batere xamurra. Indar abertzaleen arteko lehiak oso latzak ziren, eta abertzaleak arrasaka banaturik zeuden siglen zopa bihurri batean. Para mí fue enormemente impactante nada más salir de la cárcel el inmenso grado de sectarismo que se daba, ¿no? Yo no podía comprender cómo, por ejemplo, se habían roto amistades de muchísimos años por cuestión de militancias políticas, ¿no? Yo creo que se seguía viviendo la política un poco como la habíamos vivido en ETA entonces, ¿no? Como un sustitutivo de la religión. Es decir, en el sentido de seguir viviendo la política como una serie de dogmas, y el dogma es excluyente, y el que no piensa como tú es enemigo, y al enemigo ni siquiera se le saluda, y todo eso, ¿no? Yo creo que en ese aspecto, o sea, en ese aspecto, no sé si llamarlo de valores culturales o lo que sea, bueno, pues ha cambiado mucho. Es algo que no se da, por lo menos con la intensidad que se dio entonces. Kultur esparruan euskaldunak irriki bizian zeuden euskaraz aske mintzatzeko, eta aurrian Beasainen kilometroak ikastola eta euskararen jaiaren lehenengo edizioa antolatu zen. Musikak kulturgiroa asaldatu zuen. Kritika guztien gainetik Benito Lertxundik Zuberoa askatasunaren semeei lana plazaratu zuen. Garaiko musika militantea zokoratuz, Oriokoak bidaia barnerako ei bati ekin zion. Comenzó a construirse en 1972, dos años antes de que fuera autorizada. Está situada aquí. Zentsuraren atzaparrak Imanol Uribek zuzendutako Ez izeneko dokumentala debekatu zuen. Mugimendu ekologistaren indarraren beldurrote. La misma empresa pretende instalar dos centrales más en la costa vasca, una en Deba y la otra en Ea Ispaster, ambas a menos de 50 kilómetros de Lemoniz. Iñaki Núñezen, Estado de excepción filmeak ere zentsuraren erasoa jasan zuen. Zuzendaria aste batzuk eman zituen kartzelan. Torturaren irudiak iraingarri aurkitu baitzituzten. Kalean ere, errepresioa latza zen. Urrian, Punto Iora aldizkariaren kontra lehergailu bat jarri zuten. Ekintza parapolizial hauek non nahi ematen ziren, laguna bertzaleen aurkako jipoiak, bahiketak, lehergailuak. Horra hor, herriak zabaldu zuen leloa. De día uniformados, de noche incontrolados. Amets guztien artetik, amnistia izan genuen handiena. Dena den, amnistiaren aldarrikapena etzen detenituen kaleratze hutsa, gatazkaren arrazoiak gainditzeko neurriak baizik. Gobernuaren asmoa indultuaren bat ematea baino etzen. Euskal Herriko kaleak aldiz, benetako amnistia oso baten alde bete ziren. Manifestazioak, itxialdiak, greba orokorrak, sortu berriak ziren amnistiaren aldeko batzordeek herri eskaera hau bideratu zuten. Para mí estaba claro que no salíamos con una amnistía. Aunque salíamos prácticamente todos, yo dejé compañeras en la cárcel. Y compañeras que, bueno, pertenecían pues al FRAP o al PCR, que era gente que quedaba todavía y que no sabíamos si iban a salir. Inmediatamente se vio, porque se vio muy poco tiempo después, que volvería a haber presos. ¿Por qué? Porque las condiciones fundamentales no habían cambiado. Era cierto que se estaba produciendo un cambio muy grande en el país, el cambio muy grande en general, pues porque se estaba pasando de una estructura dictatorial a una estructura democrática, y eso normalmente lleva su cantidad de cambios. Pero en lo esencial, en la línea profunda, para mí siempre estuvo claro que no había cambiado los objetivos por los cuales habíamos estado luchando. Otsailean eta maiatzean, amnistiaren aldeko bi aste tragiko burutu ziren. Zenbait herritan manifestariek poliziaren balei aurre egin zieten, eta borrokako gorronetan 12 pertsonak galdu zuen bizia, eta 10 zauritu geratu ziren polizien karga basatien ondorioz.
Azkenean, gobernu espainiarrak amorea eman zuen eta herriaren adoreak presoen kaleratzea ekarri zuen. Ekainean, 17 preso Austria, Dinamarka, Belgika eta Norvegiara izan ziren estrainatuak. Exiliatu hauek askatasunaren ibilaldia aukeratu zuten bueltatzeko. Agintariei aurre eginez, euskal militanteak etxera itzuli ziren. Yo personalmente opiné que los años de clandestinidad y los años de cárcel que había pasado, no estaba dispuesto después de todo eso a esconderme ni un día más ni a vivir en clandestinidad. Me cogiesen o no me cogiesen, yo ansiaba la normalidad en mi vida, el vivir en plena libertad y por lo tanto ya te digo, yo me volví a casa. Xavier Larena berriro kartzelatu zuten uda hartan, baina bidea zabalik zegoen. Urrian, Bilbon milaka eta milaka lagun bildu ziren antziatutako amnistia eskatzeko. Sekula izan den manifestaziorik handienetakoa burutu zen, eta hile honen 17an, amnistiaren legea indarrean jarri zen. Alabaina, denboraren poderioz, indulto pertsonalak baino ez zirela izan agerian geratu zen. Ametxen zurrunbilo honetan murgildurik, askatasunaren ibilaldia plazaratu zen udaldian. Ibilaldi honen bidez, 4 helburu kaleratu nahi zuten. Amnistia osoa, nortasun nazionalaren aldarrikapena, hegoalderako autonomia estatutua eta indar errepresiboak desegitea. 4 zutabek euskal geografia zeharkatu zuten, Gandiren Gatzaren ibilaldia edo Martin Luther Kingen Washingtonerako martxa eredutzat hartuta. Berriro ere, herri xumearen lanari esker, esperantza edatu zen Euskal Herriko bideetan barna. Lalara, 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 lepoan hartuta segi aurrera, lepoan hartuta. Gernikatik abiatu gara Bermiorantz. Lehenengo eguna da eta Gernikako arbola aurrean, Eusko Gudaria kantatu ostean martxan jarri gara. Txikia du izena gure zutabeak. Eguzki galdatan giro ezin hobea bizi izan dugu. Hasi gara 2000 lagun inguru eta Bermion 5000 amaitu. Kantuka eta irrintzika tipitapa burutu ditut lehenengo kilometroak. Bermion kantaldia eta lotara familia arrantzale baten etxera. Bi arranketako mina, seguru. Donostiatik berriak heldu zaizkigu. Zarautzetik Donostiarako bidea bete du herribera zutabeak. Hasierako urrats urduriak izan dira. Antolaketa ona da eta Gipuzkoako plazan bildu diren 13.000 lagun dira martxa honen arrakastaren adierazle. Agurainetik, Matala Zapala Txirrita izen luzeko zutabea irten da Altsasurantz. Eta 3 de marzo martxoaren 3a, Gasteizen hil ziren langileen oroimenez jarritako izeneko zutabea Lodosatik irten da. Es la primera vez que yo vi como un pueblo en marcha, ¿verdad? O sea, que eso tiene una enorme grandeza. Yo veía ese río humano, ese mar de banderas y yo veía gentes de distintas ideologías unidas en esa especie de espíritu, en esa especie de superobjetivo de libertad nacional. Y yo decía, bueno, pues entonces a lo mejor no es imposible que por lo menos aquí se afirme, en este país se afirme un reducto de resistencia frente a la degradación a que estamos asistiendo y que va a seguir si no hay alguien que lo remedie. Hamar egun daramagu ibiltzen eta Gasteizerako bidean ez genuen uste hiri honetan horren harrera hunkigarria izango genuenik.
Virgen Blanca plaza txiki geratu da. 20.000 lagun inguru intzirika ez da irudi makala. Zeledonen jaietan baino jende gehiago, adierazi du bertoko batek. Ikurriña da gure bandera bakarra, eta honela jakinarazi diegu plazan azaldu diren piper potozalei. Bilboko sarreran ibilbidea aldatu behar izan dugu derrigorrez. Ibaizabaleko herriberatik txikia zutabean heldu gara udaletxeraino. Auzo guztietatik jaitsi da jendea. Geroago, Arriagan bildu gara eta dantzaldi alai batean oso berandura arte divertitu gara. Decidimos volver y además dentro del marco de la marcha de la libertad los extrañados en los tres países sin dar aviso a nadie, claro, ninguna autoridad. Cogimos el tren en la estación en Bruselas, fuimos hasta París, en París cambiamos a otra estación, nos bajamos, creo que fue en Tonibane Loitzune, y de allí, bueno, pues fuimos directamente hasta la cima del Larrún. Allí nos estaban esperando dos chicas y un chico que nos cruzaron, nos sirvieron de guías hasta las inmediaciones de Bera Bidasoa. Bera Bidasoa se acercaron pues unos coches y nos trajeron por la autopista, que por cierto la conocí entonces, la autopista Bilbao-Behovia, pues nos trajeron hasta Bilbao. Uh-huh. Y ahí estuvimos pues dos o tres días, no recuerdo cuántos, fue esperando a que la marcha de libertad llegase a Durango. Dagoeneko zapatilak urratu ditut, baina askatasunaren egarri gara eta jarraitzeko asmoa dut. Durangon une hunkigarrienetako bat bizi izan dugu. Bertan, kantaldi ostean, Europara bidali zituzten estrainatuak azaldu dira. Hau ez ustekoa. Haiekin batera Telesforo Monzón ikusi dut estrainekoz. Monzón movimentu horrekin erabat entregatu zen. Bea inbertitu zen hor zuen guztiakin. Nik uste bere neurrira zuen zerbait zen. Monzón abertzale porrukatua, oso espirituala zen. Arratsalde batez Telesforo joan behar zen, eta atea zen etxetik, inzitun bost pasei pausu, eta hueltatu zen berriz etxea, makil hartu zuen, eta ez dut honek ematen ditu indarra, eta juntzan. Momentu hortan ez dekin ondo zez, juntzan eta estrainatuekin bilakatu zen, menditik pasa zen, eta gero Durango nazaldu zen. Fue enormemente emocionante. Bueno, la verdad es que no hay palabras para poder narrar, por lo menos yo no tengo palabras para poder narrar la intensidad de sentimientos que vivimos allí. Y bueno, pues dimos el meeting. Estoy aquí porque teníamos una deuda impagable con nuestro pueblo. Vosotros nos disteis casa, pan, alimento, cobijo y defensa cuando fuimos perseguidos.
Vosotros salvasteis nuestras vidas del fascismo. Vosotros habéis sabido mantener nuestra moral, nuestras convicciones y nuestra hombría en los largos años de prisión. Vosotros nos habéis sacado de las cárceles. Y vosotros nos habéis traído a buscar. Exiliotik Bergarara itzuli da Josefa de Ganuza, Telesfororen emaztea. 40 urteren buruan, etxean kasgora aurkitu arren, emakume honek dena txukundu du. Agirreren gobernuko euskal ministroa izan zena, etxerako bidean baitzegoen. Jun izan Bergarara, bi egun lehenago, jun izan ja Bergarara, talkatia etorri izan izanaz, ba, Telesforo izkutatuta dago dakizun bezala, bueno, ba, nekin dut zego, baina, en fin, eta azalduko da eta bi sartuko zeate Bergaran. Eta orduan, esan zitan ze ordutan, eta hori ziren ere bila, eaman ninduten Bergaratik pixkanat kanpo, Telesforokin, eta esan ziguten, noain maztea la libertad etorriko da, eta erekin sartuko zeat. Genden, karreteran, haber noiz etorriko da, la maztea la libertad, la maztea la libertad. Monzón beste asko bezala etxera itzuli da, askatasunaren ibilaldiaren martxarekin batera. Euskal Herriak aske bizi nahi duela erabaki du, eta martxa honek zilegizko asmo hau laua izetara zabalduz darama. Bihotz bihotzez eskertu nahi diot Monzoni erakutsi duen duintasuna, abertzale amorratu baten duintasuna hain zuzen. Geroari begira, bidailagun ikonena. Alere, dena ez da beti jai. Jakinaren gainean gaude iparraldean CRS-ek, Frantziako poliziek, abialdia oztopatu dutela behin eta berriro. Muga guztietan arazoak, baina guretzat ez dago mugarik, eta aurrera egingo dugu. Martxariek alare, beren barrenea, bere bar, taldea begira, oso sendo sentitzen zien. Nahiz gutxi izan toki batzuetan, eta pasarte batzuetan estu egon, beren indarra handia zen, kohesioa handia zen. Horrek egiten zuen, ba, ausardiakin bizitzea. Eta impresio handi bat ematea. Baina badakinik toki batzuetan asko sofritzen zutela. Garbi agertzen da, martxarien nahi bazte egunkari hortan,
adiz Nafarroan ibiltzen dienen toki batzutan, Erribera aldetik, edo ibiltzen dienean Iparraldean, egun gogorrak bizi izan du zituztela. Nafarroan ere arazoak izan ditugu Erriberan inbazio gisa hartu gaituztelako. Urdazubin berriz, ikurriñarekin gora berak. Barkamena eskatu ondoren, berriro ikurriña ezarri da bertoko baten eskutik. Euskal Herria anitza da, eta zenbait lekutan, tentu zibili beharra daukagu. Iparraldetik erronkarira sartu gara. Gure herriko lurra, iparraldetik hegoaldera eta mendebaldetik ekialdera ari gara zeharkatzen eta ezagutzen. Erronkari herrian, egundoko harrera jaso dugu. Nafarroa Euskal Herriaren ama dela aldarrikatuz, urratu du testarria. Bitartean, martxoaren hirua izeneko zutabea Bizkaian dago, eta kostaldea da martxaren paisaia. Lekeitiotik Ondarrura jendetza izugarria ibili da. Ondarrun, 10.000 lagun bilduei gara. Badakigu PNV-ek ez duela begionez ikusten gure ibilaldia, baina hainbat herritan bere militanteak izan ditugu ibiltarikide. Amodioa itxasoa nere baitan sartzen. Egun gozo hauetan, elkartasuna eta adiskidetasuna eraman ditugu motxilan. Harrigarri bada ere, herria da protagonista. Alderdi tirabira guztien gainetik, batasuna nahi dugu bidenek etxu hauetan. Bihotzean kilika eta oiaratzunaren haunditasunean murgildu joan nintzen, jauzika egaka. Baratarratzean, arbasoen baratzaren ondoan, bertxotan eta dantzan. Abuztuaren 9a, Ataungo San Gregorio auzoan, Aita Barandiaran ibili da nire ondoan. Egun hauetan, Apala, Ataungo semea, ari dira epaitzen ez probantzen. Bihar gose greba bati emango diote hasiera gure zutabeko 11 lagunek Tolosako udaletxean. Tolosarako bidean, 1968 Xabi Etxebarrieta hil zuten lekuan gelditu eta omenaldia eskaini diogu. Egunero omenaldiren bat egin ohi dugu. Loreak eta emozioak barra-barra. En cada sitio había pues un el homenaje era para un tipo de personas, o bien era un recibimiento, o bien era un compañero que había caído muerto, y realmente eso a mí me impresionó mucho de esa marcha de la libertad. Era el fabuloso movimiento popular que se estaba generando en todo el país. Azkenengo txampan gaude. Milaka kilometro ibilitakoan, oinok nekaturik ditut. Eta hotxa lehor amnistiaren eske. Baina gogoko tokietan aldaparik ez. Hernanin, izendatu berri dugun 5. zutabea azaldu da berriro. Poliziari burla eginez estrainatuek Monzon laguntzutela ezustea ekarri dute. El
gaitasuna eta gazteria eta mendizariak bezala, ikurriñak, arazurira denak. Gero arazurira heltzeko ere komplikazio asko izan genitun, ze poliziak ez duen uste estrainatuak eta Telesforo Iruñan sartzen, eta hori bili ginean, kamioi bat, etxerri batzukin, ez dakizekin sartu ginean. Azkenia sartu ginean Iruñan. Aupa gizorna jaiki mutil, atzare maztetan ez datil. Igandea da, amaiera. Iruñan sartzea debekatu dute, baina arazuriko larrak eszenario bikaina izan dira. Euskal Herria diagu zai, presoak eta hilak ere bai, abertzale izan ez gero gau. Maldangora gure ametsak bete dira, eta bertan herri bakarra ikusi dugu. Hor biztu da Euskal Herriaren askatasunaren grina. Gure oinak aske izan dira, eta kateri gabe amestu dugu belardi gainean. Dantzatuko gaituzu, erran adiot maite nioari, besoak loturik, ez dugu pestarik, nola dantzatuko, biok belaunik aturik. Lehen ikurra dugatea, gero libro izan, egunkariak 150.000 lagun bildu zirela ekarriko du. Baina ezin izango dute sekula neurtu gure sentipena. Arrasu kigarria. Euskal Herria diagu zai, presoak eta hilak ere bai, abertzale izan ez gero gaur, gauden denokana. Autobusera nindoala, helikopterotik entzun dut. Los de Tafalla a Tafalla, los de Tudela a Tudela. Geroago, Guardia Zibilek karga egin dute. Etxaia beti dago gertu, baina herri baten gogoa ez dute inoiz isilduko. Askatasunaren ibilaldian bizi izan duguna, nekez ahaz daiteke. Askatasunaren ibilaldia. Mende baten azken txampa, Euskal Herri berri baten lehen hasia. 20 urte igaro eta gure ekonomiaren sustarra galtzen joan gara. Horra Ibaizabalen ertzetik Ebroko ibarrera gure industria errekan bera. 20 urte igaro eta menderik mende itsasoan bidea zabaldu ziraun duen herri hau, ia urik gabe utzi nahi izan digute. Non da gure portuetako behinolako bizitasuna? Non ipar eta ego euskal arrantzale guztien arteko batasuna? 20 urte euskal nekazariak Lodosa eta Karrantza artean, Baigorritik Tuterara, alderik alde, alborik albo izerdi neketan. Hainbeste izerdi, orduan erein genuen aziura jagoten, maite dugun askatasunaren txoriari egalak ebaki gabe. Eta 20 urte igarota, odola bere bidean. 20 urteko kaiola zahar berria da Espainia eta Frantziak ematen digutena. 20 urte hauetan, oinez defenditu behar izan dugu gure industria. Oinez ekin diogu baserriaren geroaren alde. Oinez bildu ditugu kemenak, euskararen alde. Nafarroan oinez, Araban euskaraz, Senperen herri urratsez. Hala egin ditugu ibilaldiak, kilometroak, korrika eta korrika. Oinez urreratu gara Gartzelako arresietara, oinez tibilapa zabaldu dugu autodeterminazioaren aldarria. Hainbeste urte igaro ditugu oinez, non orduan jaio zen gazteari. Egalak hasi zaizkio orpoetan eta doidoi egaldatu da. Handik begiraturik, Pirinio mendiek ez omen dute izenik idatzita gailurretan. Ez Espainiarena, ez Frantziarena. Handik begiraturik herri bat ikusi omen da Isurialde bietan. Herri bakarra, Atxurritik Ebrora. 20 urte igaro dira, gauza asko aldatu da, baina azken finean gure geroa erabakitzeko eskubidea oraindik ez daukagu gure esku Euskal Herrian. Horregatik antolatu dugu abialdian martxa,
gure geroa erabakitzeko eskubidearen alde. Hogei urte oinez, denoi ere txori egin zaigu ahoa. Kantu bihurtu ahotsa. Herriaren geroa da orain gure leloa. Euskal Herri bat bakarra, euskalduna eta burujabea, mugarik gabekoa, mugarik ez lurrean, mugarik ez gizon emakumeen artean, mugarik ez, ez da larru kolore edo bizitzaren zaporeetan. Mugarik ez itxasoan, eta euskararen itxasoa bera ere, mugarik gabea. Hogei urteren buruan abialdian jarri den herriarena da, geroa. Eta ni joria nuen maite. Lararararararara, lararararara, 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 lararararara.